Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztio hementxe gaude gaurko irratsaioa hasteko prest. Beno, ni behintzat banago Goiuri nuntzira. Egunon, hementxe nago ni ere, beraz bi bagaude, baina mai nuntzira. Egunon ekipo 3 nirekin. Entzuleak bakarrik falta zaizkigu. Maitia, nuntziga. Maitia nuntzira. Nik atzitik ez berririk jakiten nurat galdu zidan. 1701 urtean gaurko egunez Jen Indirein hiltzen. Jen Indirein Siberuako 18. mendeko nobleziako emakume bat izan zen. Maitia nuntzira abestiko protagonista. Piak Lafitek argitaratu zuenez, 1701 azaroaren 9 hauzeko elizan bataiatutako Jen Indirein emakumeari eginiko kanta da Maitia nuntzira. Aitoren semea zuen aita, Indireineko jauna eta ama ere Aitoren alaba, Zibozekoa. Zuberako Aitoren alaba gehientsuenak bezala Jen aurra oloroeko komentu batean ez izuten. Hain etxe honeko neskatxe ezkontzeko adinetara heltzearekin, gizon gaztean hitz agradatuko ziren. Horietatik Michel de Reyau hautatu zuten. Baina hautatu hori ez zuen gogoko Jeneren aitak. Bere baimena errefuxiatu zuen eta kantoreak dioenez alaba berriz komentuan ezarri. Michelen hauenak eta Jeneren erantzunak jasotzen ditu abestiak. Maitasuna, inbentu ederra. Maitasunaz asmakizun bat balit bezala ari zara mai? Uste dut zergatia badakidala, Gaur asmatzailearen nazioarteko eguna delako. Alaxe da bai, eta arrazoia, gaurko egunez, 1904 Hedy Lamarr, austriar aktore eta asmatzailea jaio zelako. Edbik Eva Maria Kiesler edo Lady Lamarrek 1941 salto egin dut gidoian Goiuri, gaizkeri zara begira. Ez, Lady Lamarr ez dela? Hedy Lamarr. Aneska. Zer? Bueno, esaten ari nintzen bezala, 1941 maiztasun jauziaren bidezko espektro edatuaren FHSS teknika bat patentatu zuen, George Antheil musikagilearekin batera. Honen bidez, aririk gabeko telekomunikazioaren bidea ireki zuen, eta gezurra badirudi ere, berari esker iritsi zen wifia guana. Horrez gain, Lamarr garai guztietako zinema aktore onenetako bat kontsideratzen da baita ere. Bere arrakastarik handiena, Dalaila papera izan zen Sanson eta Dalaila pelikulan Cecil B. DeMillek zuzendua. Baldakizue Johnny Deppek abesti bat dedikatu ziola? This is a song for Miss Hedy Lamarr, erased by the same world that made her a star. Spun out of beauty, trapped by its web, she's a perfect cocoon, entwined in gold thread. Her beauty is spectacle, her thoughts too pure. The light of her being, her exotic allure, was torn at the seams for daring to dream. It's so hard to speak when you're frozen in. Scream, yes, it's all what it seems. Feels like a dream. Uste dut Johnny Depp abeslari hau aktoreare badela, ez da? Izan daiteke zinemaldiko Donostisaria jaso zuen orain dela 2 urte edo... Bai, aktoreare bada Johnny Depp hau. Eta gaurko egunez, 1984an estreinatu zen, bera agertzen den lehenengo pelikula, Amesgaiztoa Elm kalean.
Wes Cravenek zuzendua. Gogoratzen duzu Freddy Krueger, mai? Bua, Freddy Krueger, beldurra, inventu ederra. Eta zeirutze zaizu amets gaiztuak alde batera utzita, eta beste ametsetara joaten bagara. Adibidez? Adi, hemen lotura datorrela biztan. Wow. Ba, adibidez, amets Arzaiusenera, Lapurtar bertsolariak 40 urte betetzen ditu gaur. Zorionak, amets! Ba, festa ederra ospatuko dute gaur Lapurdin Michel Dukoren urte muga ere badelako. Txiki txiki neskatxaka txikitxo Neskat kipi kipi neskat japa tipillo Neskat txiki txiki neskat jaka txikitxo Neskan nimi nimi neskan nyama nimiño Ez dakizu, badakizu Alaiazu, aserrez Errobi, Zaldi Bobo, Tostabanda, hainbeste pelikuletan proiektuetan markatu murgildutako eta ibilbide luzeko musikaria da, Michel. 50 disko baino gehiagotan parte hartu du, eta uste dut jende askoren ametsa ere laizter beteko dutela, ze entzun da dut, ba, Errobi bueltan etorriko dela. Ametsak, inventu ederra. Baldakizu ez zerekin egiten nuen amets nerabezaroan? Kosmosarekin. Carl Saganen Kosmos dokumentalarekin engantxatuta nengoen eta. Carl Sagan, man, I really miss you now. Carl Sagan, how I wish we had you now. And you could see the God. 1934an jaio zen Carl Sagan Brooklynen astronomoa eta zientzia divulgatzailea izan zen. 1980an Kosmos, A Personal Voyage, Kosmosa, bidaia pertsonala, astronomiari buruzko dokumental telesail ospetsua aurkeztu zuen. Gainera, Sagan betidanik aktivismo eta pazifismoaren garrantziaz kontzientziatu egon zen. Gerra hotzaren gailurrean, gerra nuklearraren eraginaz hausnartzarazten saiatu zen. Aktivismoa, inventu ederra. Hona hemen beste adibide bat, Yves Montand. Una mattina mi son svegliato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi son svegliato e ho trovato l'invasor, oh partigiano. Portami via, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao. Gaurko egunez 1981 hil zen Yves Montand, abeslari eta aktore frantziarra. 1975ko iraiaren 23an Espainiatik kanporatua izan zen Torre de Madrilen klandestinitateko prentsaurreko batean. Espainiako justizia militarrak 11 terroristari eman zizkion heriotza zigorren aurka hainbat intelektual frantsesek sinatutako manifesto irakurri ondoren. Yves Montand, Costa Gavà, Michel Foucault, Claude Mauriac, Jean Lacouture, André Joan Marie Loduz eta Regis de Foray, Espainiako eta Txerriko 25 kazetarirekin elkartu ziren Madrilgo dorrean. Yves Montandek besteak beste, André Malraux, Luis Aragonek eta Sartrek ere sinatutako idatzi bat irakurri zuen. Irakurketaren amaieran, brigada politiko eta sozialeko 7 polizia sartu ziren aretora eta aquí no se habla más, oiukatu zuten, binaka eraman zituzten eskuburdinez kazetariak. Yves Montand eta Frantziako intelektualak aireportura eraman zituzten Frantziara itzultzeko. 4 egun geroxiago Txiki, Otaegi, Jose Humberto Baena, Jose Luis Sánchez Bravo eta Ramon García Sanz fusilatu zituzten. Take me to the magic of the moment on a glory night where the children of tomorrow dream away in the wind of change. 1989ko azaroaren 9an, gobernuak ekialdeko Alemaniarrei bidaiatzeko debekuak arindu zizkieten. Gaizki ulertu baten ondoren, Günther Schwaboskik debeku guztiak erretiratuak izan zirela esan zuen prentsaren aurrean, eta ehunka pertsona harresira joan ziren segituan, non zaindariek ateak ireki zituzten igarobidea ahalbidetuz. Bertan zeuden soldaduek ez zeukaten horren berririk, baina hiritarren presiopean ateak ireki zituzten. Gainera, hiritar asko gaua kalean pasa zuten azaroaren 10ko goizeko harresiaren irekitzea ikusi ahal izateko. Gau hartako euforiaren eraginez, mendebaldeko berlindar asko harresira igo ziren. Inguruko tabernek garagardoak doainik eskaintzen zituzten,
ezezagunen arteko besarkadak egon ziren. Berlingo harresiaren gainbera hasiera zen. Garagardoa, besarkadak, dantza, inbentu ederra dantza. Hamabost urte pasa dira Miriam Makeba hil zanetik. Miriam Zenzi Makeba abeslari afrikarra izan zen, Hego Afrikako apartheidaren aurkako irudietako bat. Haren izengoiti ezagunenak Afrikaren ahotsa eta Afrikaren ama izan dira. Ba, ez dakit dantza egiten etorriko diren ala ez, baina gaur Ibon Azpilikueta eta Felix Irazustabarrena Intxurra elkarteko kideak egongo dira gure estudioan Inazio Begiristain kultur beka aurkezteko. Eta oso egin diren pertsona ez ezagun batzuen historia kontatuko dizkizuegu, disko azaletan agertzen diren pertsonenak hain zuzen ere. Eta Xabi Tolosak ikaslegeriak aipatu behar omen dizkigu. Txintxo portatu beharko gara orduan. Eta Esteban Urzelaiz oriondu behar dugu. Suar koruak 5 sari eskuratu ditu Tolosako 54 nazioarteko abesbatza lehiaketan. Aizue, az gaitezen orduan, Hasiera, inbentu ederra! Harresiak botatzera gatoz. Dantza berri bat sortuko dugu! Egun hon asmatzaio kazaruak 9 ditu gaur eta osteguna da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin jaun Andreok asmatzaileetan asmatzaileena asmalezake bere nortasuna, asmalezake gaur gauean gertatuko dena eta asmalezake urrengo 2 orduetan hemen bigarren kafean gertatuko dena. Mai Gorostiaga Pozo, egunon. Egunon guztioi, inbentu ederra irratia. Muturro oker dago? Esan duzue dantza berri bat sortuko genuela eta betiko dantza egin duzue. Baina dantza bera beti da berri. Wow. Goiuri zeiz arandi, egunon. Egunon. Izketan ari zaizuena, Inigo Asensio Lurbide filosofiatan sartu aurretik, aurko saio orkesten hasiko gara, bigarren kafeak 661 du, goizak 10 eta 16 minutu, azaroak 9, gu 3, txatean direnekin dagoeneko gehiago, eta zue guztiokin, milaka plazar bat, ongi etorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Goizeko 10 eta 17 minutu eta gaurko saio abiatzeko, esaterako kantu hau. Lore txuriak maite dituzu mai? Bai, baita. Baita. Horrezan edu lore denak maite dituzula. Kolore guztia, baina berezikie bai, lore txurik. Bueno, ez da, pentsatu nahi dut Flor Blanche hau lore txuria dela. Horsten artistaren Catworks lanetik duela gutxi Idoia Xarmaren eskutik deskubritu genuen kantua. Egunero bezala, gaur 661 hausek baitan amatza bigarren kafeak zuekin antenan, guk maite dutekin abiatzen dugu gaurko saioa ere. Mai Gorostiaga Pozo, ez dakoz maite dutik? Ez, konturatu naiz, 666, garren saioa,
mairekin tokatzen zaigula. Urrengo asten. Ai, ama. O 666. Elm Street. Elm Ba, Street. gizu, deabruaren zenbakia. Freddy. Hau alda martxa. Izaren suspenseago, abestia bera edo. Bai? Mai Gorostiaga Pozo, zeina zure maite duta? A ber, ze maite dut nik gaur. Bueno, beida, maite dut momentu astezinak sirikatzaile, momentu astezinen sirikatzaile izatia, edo momentu astezinen sirikatzaile direnak, edo, bueno, esplikatzen naiz. Gaur eta bihar Madrilera dator aktuatzea Belgikar artista bat, nik ezagutzen nuena, Alberto García, ipuin kontalari eta, bueno, aktore puska, bere ikuskizunarekin eia zimi genero, eta nik bidali dut nire Madrileko lagunei gonbidapena. Ez galdu hau ikuskizuna merezi dulako, Alberto García off latinan egongo dalako, eta erantzun didat lagun batzuk, eta badakit gaur eta bihar nire Madrigo lagun batzuk jongo direla Alberto ikustea. Eta ez dakit oso polita iruditzen zait, horrelako gauzak zirikatzea provokatzia, ez? Horregatik maite dut momentu astezinen zirikatzaile diren guztiei. Ze polita. Goiuri ez Zarandia, zein da zure maite duta? Nik biditut. Bidituzu, bat Bai. lapurtuko diazu. Lapurtu ingo dizut? Ez, begira. Ez nuelako, banekielako zuk aipatuko zenuela, eta orduan ez dut nire maite duten zakoan sartu. Ados. Lehenengo maite duta, hola, pixkat, erdi txantxetan, maite dut indirektak harrapatzen ez dituen jendea. Maite dut. Ze batzuetan jendea hain da memeloa kontu horretarako grazia egiten dizula, ez? Batzuetan indirektak dira, hain direktak besteak harrapatzen ez duenean esaten duzula. Aiko txauazu, ni ari naizela hemen ari honetatik tiraka eta etzara konturatzen. Eta atzo bertatu zitzaidan indirekta bat bota nuen eta beste pertsonak, bueno, bere gainetik pasatzen indirekta, baina ez dakit. Hegazkit bat pasatzen den bezala xelaino artean. Etzen bate ere konturatu eta erantzun zidan beste gauza bat gainera guztiz kontrakoa eta pentsatu nuen. Ai, kotxauazu, ez zara lehenteratu, kotxaua ni, baita ere, ez zarelako konturatu eta beraz ez diozulako helduko gai honi, baino grazia egin zidan eta batzutan hori. Grazia egiten dit jendea ez, batzutan ze inusientea dan zentzu horretan. Hori da lehenengo maite duta. Ze iruditzen zaizu da. Ondo. Vale, bigarren maite duta serioagoa da. Ara. Hasi naiz irakurtzen Mariluz Estebanen liburu berria, eta bueno, da autobiografia moduko bat, olerkiak dauzkan, pixka bat denetik. Eta asko gustatu zait hau. Nork esango zigun guri, 20. mende amaieran, hurrengo mendean, feminismoak zaurgarritasunaz hitz egingo zuela. Elkarren arteko menpekotasunaz, elkar zaintzaren beharraz. Ezkutuko sentipenak hitz berrituek berretxita bizitzari esan nahi osasungarriagoa. Nork esagun zigun guri, 20. mende amaieran, hurrengo mendean, anarik eskerrak ahulak garen kantatuko zigula, eta bere jarraitzailerik leialen onkolkoan karni imio bat piztuko zela. Itxaropena. Gaur bihotza urtzen ari zaite zaudelako alboan, zaindu nazazuek aitzonetan gau bakar. Nire maite duta da goizeko sorpresekola alerta jartzen gaituztenean. Gaur, bigarren kafeko laborategira iritsi gara goizean goiz, egunero bezala orain txari zaigu egunero agurtzen gaituen pertsona bera agurtzen, hori inoiz izan den ere maite duta, Fernandinok agurtzen gaitunen egunero gure paretik pasatzerakoan, eta gainera ikusten ez badugu hor zai geratzen da, bera ikusi arte eta orduan agurtzen gaitu. Baina gaur goizean bestelako sorpresat izan dugu, batean etorri da Ezeiza etxeko pastelera, eta esan digu, kaixo, hau daukat zuentzat, eta biok geratu geha, baina nola, hau, eta pastel bandeja bat zen, nola. Bai, ez dakit, esan diate honeak hartzeko, baina nik ez dakit ezer, ez dira nereak. Bueno, eta hor zegoen txarteltxo bat esaten zuen bigarren kafean bustitzeko. Bai. Eta hor txibili gara... Baina sinatu gabe. Hor txibili gara, pixa flipatuta. Eta,
Uste dut, Instagramean jarri dugula ez dago Juri. Ez dut jarri Ez zera iritsi jartzera. Bueno, ja argitu dugu, ze hor gundengu flipatuta eta bapatean lagun batek idatzit esateko. Goxoak altzo den, kaligrafia ez da nire punturik onena. Eta gaur, gure irratsaioko kolaboratzaile gazteen nahi akaso izan dena, edo gazteenetakoa, Mauroren urte betetzea da, eta berak oparitu dizkigu, oso bigarren kafea zalea da, naiz eta goizetan gabiltzan honetan, eskolara joatean kostako zaiola gehiago guentzutea. Baina letra hori Maurorena da? Ez dakit, pentsatzen dut. Ez dakit. Nahiko nahi iruditu zait. Bai, argitu beharko dugu. Nire maite duta Maurori, zorionak, Mauro, eta eskerrik asko pastelengatik eharra daude eta. Hau, akaso ezin da esan irratia, baina niko hendik bizarrean badaukate nataren arrasto sentsazioa. Eta bigarren kafean, gustatzen zaigu gurekin kafea hartzen dutenek bigarren kafea hartzea, eta duela egun gutxi ezagutu genuen, behintzat aurrez aurre bideodei ez bazen ere Esteban Urzelai, Suar koruaren zuzendaria, eta tira, aurreko asteak eta asteburuak emandako sari festa eta zoriontasun gaindosi horrekin nahi genuen aste honetan ere berarekin aritzeko tartetxo bat hartu. Esteban Urzelai egun honetan ongitorri bigarren kafera berriro. Kaixo, egunan, eskerrik asko. Bueno, aldez aurretik aurreratu dizut lehen maite dut galdetuko genizula, gureak entzun da, gutxi gora bera kokatu duzu, zer den maite duten tarte hau, eta eskatuko dizugu, kontatzeko, zer den, zuk gaur adibidez maite duzuna. Maite dut eta azten gero eta gehiago esan, edo ez, baina da, da, Donostian, etxean, egotea, azken 3 urtetan Madrilen bizi naiz, eta oso pozik nago, han lanarekin eta Madrilgo zurrunbiloarekin, baina gaur bezala Almudenako Ama Berjinak jai ematen digunean, eta etxera, Donostira etortzeko aukera daukadanean, eta hemen Kresalusaia eta Euskal Herriako berdea eta euria gozatzeko aukera izaten dudanean, maite dut. Aizu, Madrilen zabiltza, han ere abesbatzen giroan, koro nazionalaren, ez da giturrela itzultzen den, zuzendari orde edo, bigarren zuzendaria zara bertan, beste inbate proiektutan ere aritzen zara, zenbate pasatzen duzu Esteban Euskal Herrian eta zenbat Madrilen, gehien txuna bertan Espainiar hiriburuen? Bai, astean zehar Madrilen bizi naiz, eta asteburuetan, hilean pare bat bider edo etorri hori naiz, bat izan hori da, Suarkoruarekin entxatzen pasatzen dugun asteburu hori, edo egun hori, eta kontzertu egutegiak eta albidetzen didan einean, eskapatzen naiz aldudan guztietan Donostira. Eta orain honetan aitzakia ere horixe izan da. Asteburuan Suarre kontzertua du, garaipen historiko eta mugarri izan den horren osteko lehenengo kontzertua. Pentsatzen dut aurretik ere lotuta zegoela, baina antolatzaileek pozez hartuko zuten, ze batean nazioarteko lehiaketa handienetako batean garai izan den abesbatza izango dute asteburu honetan entzungai euren herritarrek, ezta? Bai, eta guretzat ere, gure egutegian kontzertu bat gehiago zena, eta, aspalditik hitzartua geneukana eta konpromeso handiko kontzertu bilakatu da, ze inguruko jende guztia, Suarren zutera jumarko dugu, lehenko asteko bera gara, ez da zer aldatu, baina, dirudi, espektatiba pixkat sortu dela kontzertuaren inguruan ere. Ez da ezer aldatu Esteban, eta era berean, zerbait aldatu da. Antxe ginen, bai Goiuri eta bai biok, aurreko larun batean epaimaiaren emaitzak, epaimaiaren erabakiak irakurri zituztenean, gehiagotan egokitu zein niri azken urte hauetan horrelako ekitaldi horietan egotea, eta benetan ederra da, nazioarteko abesbatzen ordezkaritza txikiak biltzen dira, antolatzaile, epaimai, udal ordezkariak, eta Tolosako nazioarteko abesbatzaren 54. edizioa zen aurtengoa, eta bertan hasi ziren, urduritasuna piztuta, lehenengoa akaso izan zen, pixkate dena estandarazi zuena, zeok ere naiz interpretazio honenaren sari izan zen, ez, jakinarazi zizueten honena, baina hortik aurrera etorri zena, uste dut, inondik inora etzen ezaketela espero, ez da, Esteban? Bai, alaxe izan zen, lehena Euskal Obra baten interpretazio honenaren sari izan zen, eta Xabi Sarasolaren Iparraize zuriagatik, hotz zuriagatik guri eman ziguten,
Eta hori, bai, esan dut behin baino gehiagotan, ia halako ardura bat zen Euskal Obra Oneraren saria irabaztea, Euskal talde bakarra ginen, gure repertorioa Euskal Obra frankoz osatua zegoen, eta esaten pentsat hori lortu behar dugu, halako zera bat, eta bai, hori eraman geruen. Eta gero ondoren polifonia saia etorri zen, eta gogoratzen naiz inguruko izaniera, hemen lasai, aztu, polifonian izugarrezko maila egon da, eta bar, eta hirugarrena esan zuten, bigarrena esan zuten, eta ni hori inguruko izaten ari nintzena batean suar korua entzun nuen, ostras, eta izugarrezko sorpresa. Zeren horrek ondorengo erreflexioak ekarri zuen, eta esaten nuen gure ustez folklorean desente hobeto aritu ginen, eta polifonia lehena lortu bagenuen, baztiekeen folklorea ere guretzat izatea, eta hala izan zen. Horrek gero sari nagusia ekarri zuen, eta publikoaren ere bai, eta estanda izan zen. Diot mugarri, diot historiko, horrelako garaipen festa ez duelako euskal abesbatza batek lortu, abesbatza lehiaketaren historian egon dira sariak urtetan, baina holako garaipen sorta bat, maila guztietan lortzen dena, ez da inerrexe lortzen. Hortxe ikusten gara, Goiurien mugikorrean ez uste aurpegia saria jakinarazi zutenean. Horrelako esan Esteban bai. Ez, egun hauetako baten ere bai pasa digute beste argazki bat, non agertzen diren denak, batzun negarrez, besteak eskuak gorantza, eta nik olako pasatu aurpegi bat daukat, esaten baina, zeari da gertatzen hemen, enuen sinesten egia esan. Horre, garaipena lortzea ez dagoenean planetan, hainbesteko maila duen nazioarteko lehiaketa batean, badago ez, nolabait, ez gutxiagotasun konplexua, baina bai, humiltasun edo zantasun bat eramaten zaituena pentsatzera. Hau gehiagitxu izango da. Hirugarren eta bigarren sariak ez dira zureak izan, eta horrek nolabait urruntzen zaitu, ez, sarietatik, eta bapatean lehenengo saria zurea dela esaten dutenean, ez usteko area handiagoa da. Hirugarren saria eman balizute, tira, baina 3 eta 2 dakizkizunean, ez dakiz zergatik gure buruak lehenengo hori baztertu egiten du. Akaso defentsa sistema bat ere bada, Esteban, baina uste zuei ere gertazu zitzaizuela. Bai, nik eta ala joan nintzen, sari banaketa horretara, esan nuen, zerbait eror daiteke, zerbait toka dakiguke, baina ez badugu lortzen, kolpea kudeatu beharra dago, beraz, hobe pentsatzea ez dugula ezer lortuko, eta etortzen badira, etorriko dira. Baina, beste etorri ziren, hori ere kolpe latza izan zen, ona, baina latza, eta hori ere kudeatzen ari gara egunotan, baina galdezkaritu naiz, eta izu, baina hau, banekien, kuptaldeak, bokaliak, landerbasok, odei hartzeko da koru, desentek lortu dituzte, sari bat edo beste, baina hau, euskal koru batek lortzen duen lehen aldia izan omen da. Eta historian, lehiaketaren historian beste behin bakarrik gertatu omen da, 2013an duela 10 urte, Suediako San Jakobs gaztabes batzak lortu zituenean, baita lehiaketako sari guztiak. Pentsa, Esteban, zuri Suediako Jan Jakobs abesbatza hitz egiten badizue, eta abesbatza munduan zabiltzaten edo nor kokatzen duzu, ez? Mundu maila goreneko abesbatza bezala, zuek lortu duzuena, eurek lortutakoaren pareko da. Ez da untzaren gauerdiko ez dula, Bai, eta hori egitea, hausnartzea eta ulertzea oraindik kosta egiten da, zeren, azkenan koru berria gara, guk ere badakigu, oraindik ibilbidea badugula, eta oraindik baditugula, gure ustez hobetu beharreko genituzkeen gauzak, eta hor daude. Eta horretan gabiltza, duela 4 urte pasatxo eman genuen gure lehen kontzertua, pandemia bat medio, eta oraindik, gure proiektuak bide luzea zuen, gure ustetan, eta noski, eta orain sari hauek lortuta gero, bidea luzea eta oparoa izatea espero dugu. Testu inguruan jarriko dugu hau guztia, ze esaterako folkloreko mailan lortutako sari hori, Lapura Fuente koaiarekin, Japoniako abesbatzarekin, eta 3. maila elkarbanatu zuten Sony Ensemble, Finlandiar eta Shanghai Rainbow Chamber Singers txinatarrekin osatu zenuten podiuma. Esan dut, hor zuen azpitik egun ziren abesbatzak, maila ikaragarreko abesbatzak ziren, eta gauza bera polifoniarako saltoa egingo bagenu, ezta? Hor ere bada, jakitea lehiatzen, esango nuke abesbatza lehiaketan zehar izan zirela,
euren maila onenetik urrundu ziren abesbatzak, bueno, asmatu ez dutelako interpretazioarekin, afinazioarekin, bakarlariren baten lanarekin, faktore mordoa sartzen dira handapikoan, eta hori ere bada, ez, arrakastaren gakoetako bat, jakintzen dutela ondo lehiatzen, Esteban. Bai, eta askok esan digute, errepertoria oso ondo aukeratua zegoela, eta bai, noski, ordu asko ematen ditugu zuzendariok pentsatzen zerk nolabait goraipatu edo ditzaken, atera ditzaken gure alde onak, eta ezkuta ditzaken gure alde ahulenak, ez? Eta aliketa, ez dakit, errepertorio anitzen aurkeztu, estilo ezberdinetakoak, zeren, bueno, horri irakurri nuen nonbaiten, ez? Zuzendariren batek bere 4 obra aurkeztu hemen zituen, berak konposaturiko 4 obra, eta bueno, horrek azkenean errepertoria asko mugatzen du. Eta epaimaiak, bai, lehenengoa oso ondo baloratzen dizu, baina hurrengo 3 aurrekoaren berdina dira, gutxi gora bera. Beraz, nolabait badirudi gure kartak ondo jokatzen jakin dugula, eta horrek ere lagundu digula 80 piku puntu horiek lortzen. Puntuazio ere historikoa, Esteban, 80 piku puntu horiek ez dira errez lortzen, Bai, ikusi nuenean, hori kosta egiten zitzen sinestea, guk, folklorean 84.3 edako zerbait izan zen, eta bigarren koruaren gandik, ia 4 puntuko diferentzia, ez da, justuan, ez, puntuazio izugarria lortu genuen, eta badirudi epaimaiari gure lana asko gustatzen zaiola. Aizu, Esteban, aurrekoan ere saiatu ginen, nolabait entzule profanoena esan behar nuen, profanoa oso hitzik orala da. Abesbatzan mundu hainbeste ezagutzen ez duen entzulea kokatzen, Tolosako abesbatza lehiaketa mundu mailako lehiaketa onenen abesbatza lehiaketetako bat da. Bertan lortu duzu garaipena, euskal abesbatza batek, euskal abeslariekin, euskal konposatzaile batzuen lanak zuen errepertorian zenituztela. Aurrekoan hitz egin genuen euskal abesbatza munduaren edo koro munduaren egoera akaso etzela onena, honek esperantza apur bat ere ematen du. Duela urte batzuk alako abesbatza sendo bat osatzea, alako kantari fineko osatutako abesbatza bat osatzea, etzen hain erresa ere, konposizio aldetik ere badago alako osasuna. Tira, ez dakit honek analisi ezkorrenak zertxo bait baikortzen dituen edo behintzat uste duzuen lagunduko duela etorkizuna zertxo bait hobetzen abesbatzaren munduaren osasunari dagokionez. Bueno, lehen esan duen bezala aurreko astetik ez da ezer aldatu, baina nik uste da aprobetxatu behar dugula momentu hau, horixe aldarrikatzeko, ez? Hau da, posible da, Euskal Abeslariez osaturiko talde bat sortzea halako maila emango duena, eta badaude Euskal Herrian baditugu oso talde honak, punta-puntako lanetan ari direnak. Baina iruditzen zait, eta hala hartu beharko genuke, Suar edo beste euskal talde hauek izebergaren punta dira, eta izebergak punta izateko oinarri sendoa behar du. Urazpian, ezkutatuta, baina hor dagoena, eta punta oina askoz handiagoa izan behar duena. Eta hori da euskal koro mugimenduak behar duena, eta beste behin, aldarrikapena egiten dut, erakundeei, abesbatzei, agintariei, inbertitu dezatela, lan egin dezatela aurren, gazten, koro mugimendu hori sustatzen, zere hori da modu bakarra, izeberga punta izan dezan. Esteban, zuk ondo esan da bezala, aurreko astetik ez da ezer aldatu, suarkoru berbera da, baina kaso, egin beharreko lan honetan eta aipatzen duzun izebergaren oinarri hori osatzen lanetan, garaipen honek bultzadatxo bat suposa dezake, uste duzu hor lanean dihar duzuenok, arnasgune bat edo topa dezakezuela eta indar pixka bat sinisteko benetan merezi duela lan hori egiteak. Bai, noski. Batzutan behar izaten dugu zerbait eustea, ez? Eta esatea, honen alde lan egin behar dut, eta ikusi da, lan egin da, lortzen dela, eta lorpen horiek mantentzen, bilatzen eta indartzeko esperantzarekin edo ilusioarekin, uste denok lanean jarraitzeko ilusioa eta esperantza piztu dugula historia honek.
Beno, entzuleak suar entzuteko grina piztu baldin badu ere, asteburuan itzordua izango da Esteban, jaurti gonbidapen hori, bueno, akaso gehiagi joatea ere ez da beharko, ze ea denentzako tokirik ez den izango orain bapatean, oker ezpaniz, mungiara egin behar dute bidaia entzulek, ez da Esteban? Hori da, larun bat honetan, azaroaren 11an, arratsaldeko 8etan, Mungiako San Pedro elizan izango gara, eta izango da aukera Tolosan abestu ditugun abestiak entzuteko, eta beste hainbat entzuteko aukera. Beraz, Gonbitea luzatuta larun bat honetan, Mungian arratsaldeko 8etan izango da, Suar koruaren kontzertua, garaipen historiko honen osteko lehenengo kontzertua, baina esan da bezala Suar korua duela astebete zen koro berdina da, Esteban Urzelai zuzendari berbera, akaso azken aste honetan irriparre asko bota dituen zuzendaria, baina lanean jarraitzeko konbikzioan jarraituko duena. Esteban Urzelai, mila eskerre guretzat arte hartzegatik berriro, kakapila, larun bateko kontzertuan, eta jarraituko du harremanetan. Eskerrik asko denari. Zan ondo, aio. Berdin, aio. Badakizu oso gauza ohikoa izaten dela, Tolosa eta Tolosa inguruko hainbat jendearentzat, Euskal Herria osoko jendearentzat ere, itzulpingintza ikasten ari den, turismo ikasten ari den, eta horrelako jendearentzat, abesbatzen jarraitzaile izatea, euren laguntzaile, hor sortzen dira hizkuntza praktikatzeko aukerak, beste kulturak ezagutzeko aukerak, oso momentu politak sortzen dira. Zure guztu zuen Xabi Tolosa inoiz horrelako lanetan izango zela? Pegatzen dio pixka bat. Eta abesten aritzea. Ez, Xabi Tolosari bere hautsa horrekin egin zigun beste Xabi Tolosari buruzko abesti bat, eta abesti horretan nabaritzen zen, Xabi Tolosak benetan polifonia, folklorea, musika sakra, denak kontrolatzen dituela. Xabi Tolosa, Madrileraino horaz goaz oraingoan, esan digu, Esteban Urtzelaik, Madrilen jaieguna dela gaur, eta ikusten dugu Xabi Tolosa pixkatola batoiarekin, eta pixkate opor edo jaiegun, egunon... Egunon eskerrik asko haze hitz politiek dauzkezu niretzako benetan horrela eguna hola astea benetan zoragarria da, mila esker bihotzez ematen dizkizuet. Gaur jaieguna da eta gainera aprobetxatuko dut maite dut bat botatzeko zuei. Ara, bota. Eta honakoa kontatuko dizuet. Imaginatzeko enteratuko zinatela, sare sozialetan edo bideok eta ikusita, badizuet nola hemen Madrilen horren korresponsal modura esaten dut hau, nola martxak eta manifestazioak eta ari diren Ferraz inguruan eta Gran Via inguruan supuestamente amnistiaren kontra eginda, baina azken finean ate moduan hor jendeak aprobetxatzen du bere tarak eta karaxika jartzeko eta bereziki jende rasista eta homofoboa entzun dugu, alako kantikoak eta botatzen, eta grazi asko egiten dit, azken egunotan asko entzundan esaldia izan da Espainia kristiana y no musulmana. Eta grazi egiten du, justu gaur txio bat irakurri dut, eta hortan di joan ere maite dut, nola ironiak nola funtzionatzen duen, Madrilen gaude, eta Madrilen izenaren etimologia arabea da, alde batetiken, esan nahi du meseta bertan kokatuta dagoelako. Gaur ospatzen dan jai egun hau Almudena da, Almudena ere etimologikoki arabea da, eta gainera, txiribuelta botatzeko, orain dugun hemengo alkatea, abizena, Almeida ere, arabea da. Orduan, aizue, hortxe, nire maite dutan, nola ironia galako txiribueltak botatzen ditun, eta, hori kontutan edukitzeko. Hau esan da, sekzio aparta, Hori da. Bigarren kafean, naiz irratian, iritsi da ametsak egia bihurtzen diren txokoa. Nire sekzioa, zure sekzioa, denon sekzioa. Xabi Tolosa naiz eta astera doa sekzio aparta. Xabi Tolosa horien bai kontatu behar diguzue abesbatzan munduarekin harremanik izan duzun inoiz, ez dakiz erratik nik susmo hartu diot, baina ikaragarrizko irukoa jaurtitzen ari nintzen, ez dut inoiz Xabirekin ontazitzen.
Sartu dezu, ni egia da bez batzan egon nitzela Tolosako konservatorioan, urte pare bat edo, baina asko ez. Beraz, musika ikasten aritakoa zara. Bai, nik klarinetea jotzen duen, bere garaian. Bai, baina utzi bueno, duen. gauza kontatu behar dut. Xabi eta biok paretako bizilagun izan ginen urtetan. Bai? Nik genuen sekula santan entzun Xabi klarinetea jotzen. Etxean asko zuen jotzen. Ez bat ere. Nik zu bai pianoa, eta horri esker mantendu dezu eta alako albilia daukazu, nik ez, nik enun etxeko lanak egiten daiten. Eta Luis Marik, hemendikan, muixu bat, zeruan da, imaginatzen dut, Luis Mari, badakizue Tolosako bandako zuzendari izana urte askotan, ura zan nire klarineteko irakasle, eta beti bronka berdina botatzen ziten, etxeko lanak enitula egin. Aizu, baina ondo ikusita irakasleren kontua, gordeko dugu datu txiki hori, irakaslekerik eta ikaslekeri buruz itzengo detelako gaur. Bueno, Goiuri, bota. Bueno, nik lore batzuk gota izkizut, ezta? Bai, oso politak. Baina izaten da, ez? Batean kale, bestean bale, ez? Una de kali y otra de arena. Ze nik gauza bat esan behar dizut, Xabi Tolosa. Zu hemen aritu zara, gora eta bera, aurrera eta atzera, beste Xabi Tolosa, farsante bat dela esan ez? Hasiera batean, gero barkamenak eskatu zenizkion, baino Xabi Tolosa pelotaria beste Xabi Tolosa zela, bigarren Xabi Tolosa bat zela, zu zinela di original Xabi Tolosa, eta niri asteburu honetan esan didate, Xabi Tolosa, benetakoa, zure aita dela! Ai, ama, mesedez! Hemen sekulako farsante bat deskubritu dugu. The original Xabi Tolosa is not gure Xabi Tolosa. His father. His father. Ai, ama. Hau, hau da, Venezuelako kulebroia indegu hemen, sekulakoa. Olako cliffhangerak. Por alusiones? Por alusiones. Honakoa esango dut. Eta, honekin zanjatu ezakegute mao, nere aita Xavier Tolosa da. Eta ni naiz Xabi Tolosa. Hortan... Onartuko du Olagarro amaiketako aiteko, bai. Bueno, onartuko. Denok, badakizue beti izaten dela, lehenik eta behin, borradore bat, edo probaren bat, eta ja definitiboan ni izan ditzen. Nera eta zizan pixkatu... Dala zure zirri borroa. Hori izan nahi dut. Hori, gutxiko da, ondo esan da. Olagarroa orain amaiketako txoiteko erki sartuko zen. Orain ez, nigo. Amaiketako amabitan indezakegu. Zer dakazu, ondo dintxoiten, Olagarro... Ez, baina bota dut ola totuan nahizelako, Olagarroa, eta eta bapantean bururatu zait Olagarroa orain beharki sartu. Ez da pantxarra. Goizean pastelak ekarri dizkigute Xabi, eta orain gaziaren beharra. Joan behar dauket, zuk esan zenian aurreko sekzio apartan, Gabon hauetan zuekin turroia jango detela? Bai, ondo bidean bai. Apuntatuta daukat. Hemendikan aste pare bat barru, elkar ikuste daukagun. Aizu, Xabi, zureita Xabiera ipatu duzu, eta niok ere espaneiz, zureita... Zuzendaria. Irakasle izan dakoa da, ez? Zuzendari izan zan, irakasle orientatzaile ere baita, bai, Tolosako jende askok bere klaseketa izan ditu. Eta, hori niretzako zaila zan, ze imaginatu, 16 urterekin, 18 urterekin, festan ateatzen naiz, eta gaueko 3etan, bat emate zautzen eta esan dit, nahi zure eta klase eman ziten! Eta, hori gertatuko zaie zure ikaslei, zuk noizbait seme alabarik edukitzen balin baduzu, egia da. Zure seme edo alabari norbait etorriko zaio esanez, zure aitak klase eman zidan. Bai. Hori gertatuko da, gertatu leike. Ikusiko dugu etorkizunak nola situazioa ekartzen du, baina hemendik aprobetxatzen dut nire seme alaba noizbait izate balin badet barkamen eskatzeko. Gaur barkamenak eskatzera etorri naiz, hori da historia. Lotura. Nik lotura egin nahi nuen, ze badakite, ikaslekeri eta zitzegin behar duzula gaur, eta... Hori da. Eta ondo harrapatu duzu. Kontua da, irakasle naizela, irakasle lanak egiten ditutela, eta gaur, normalean lanbidezkuntzan ematen dut klasea. Eta lanbidezkuntzako institutuetan izan naiz.
Baina, orain dela, aste batetikan aldaketa txiki bat egin dut, eta klasea ematen ari naiz, instituto handi batetan nun bigarren hezkuntza eta batxiergo ikasleak dauden. Eta nik denbora asko neraman bigarren hezkuntzako ikasleak gertutik izan gabe. Eta, nola esaten da, Vietnameko flashak iritsi zaizkit. Ez dakit entzulen artean irakaslerik badagoen, edo bigarren hezkuntzako irakaslerik dagoen, baina, oso espezie berezia dira bigarren hezkuntzako. Genitu gabe, baina entzulen artean estadistikoki egon dute ehunka eta ehunka irakaslek. Ze, esan bizut, gure gizartean irakasle asko zarete. Harri batei ostiko eman eta 17 irakasle agertzen zaizkizu azpitik. Igual ikasle baino. Uste dut kapa ikasten badabiltzala lagun gehiago lanean baino. A ber, alternatiba txukuna da, egia esan. Guztu gauza bat ikasten dezu, eta kapari esker, badokezu hezkuntzan, hanka sartu, eta... Osa, hanka sartu esan edit, hori. Historia nola den badakigu, dozena bat kasu kontatzeko moduan denak, bai. Eta batzutan hanka sartze bat, Hombre, noski. Zer, irakaskuntzan? Berak esan duelako hanka sartu, en plan, ez? Muturra sartu edo. Muturra sartu, bai, baina hanka sartzea ere. Hanka sartu eta, bai, batzuetan. Batzuetan ala izaten da, bai, ez da oso erabaki txukuna izaten. Oso lan bokazionala da, nire ustez. Jende askok hartzen du, pentsatuz, kondizioak eta gustoko dituela, baina gero jarri behar dezu, 20 edo 30 ikasleren aurrean, eta haiek, nola zuzendu, batzutan ez da errexea izaten. Eta batez ere, ontan etorren, bigarren hezkuntzako ikasle hauekin. Zuek ez dakit nolako ikasleak zinaten, bigarren hezkuntza. Txukunak zinaten, edo ez zinaten, edo klasera jute zinaten. Mai hasi da, jarri dorpegia esan ez, Ni asko identifikatzen nahi zure zearekin, ni botak indut institutotik, eta hortik aurrera asko ikasten hasi nintzen, así que eskerrik asko. Eta irakasten asko ikasten dela, badakigula, horregatik esaten dut ikasle baino gehiago garela. Hala da. Azken fide, denok izan barko nuke pixkat bai ikasle eta bai irakasle bizitzan, nola baita esateko. Baina, egia da hor, klaseetan edo aulan dagoen ambiente hortan, nik aprobetxatu nahi dut sekzio hau, lehen esan duten bezala, barkamena eskatzeko nire irakasle izan ziran nahi. Barkamena eskatu nahi diet, ze gauzak igual nizkien errexak egin. Batzutan bai, akademikoki bai, baina ambiente inguruan eta onartu gara daukat izugarri hitz egiten duela klasean. Klasea hasi besten laizter, ondokarekin izketan hasten ditzen, eta ordu asko pasa ditut eskolako pasilluetan, klasetik botatzen nindutelako. Normalan bezala, ez dakit... normal ez da, niretzako normala da, beste mundu eretzako. Ez dakit, zu goiuri txintxo itxura daukazu, ez? Ni txintxoa, ni oso txintxoa. Egia da, batzuetan binaka xeritak geundenean, orduan bai, izketan hasten nintzela ondokoarekin, eta behin irakasle batek, bilera batean nire amari esan zion, bideske, egun batzuetan geratzen naiz, aiei begira, nola izketan ari diren, eta ez dakit, batzuetan Coca-Cola bat ateratzeko gogoan pizten zait. Ze badirudi taberna batean daudela txutxumutxuka klasean egon beharrean. Baina bestela, orokorrean, ni ikasle txintxoa, ez? Esan behar dut, egia esan nire gurasoek beti esan izan didatela, nire gatik espero zuten gauza bakarra zela ikasketak aurrera ondo eramatea, eta tegia esan, ez, gero ez dut beste inungo presiori jasan, edo ez dakit ez ninduten asko zigortzen, ez uzten zidaten lagunekin kalera ateratzen, edo dirua ematen zidaten zinemara joateko, baina ordainetan beti esaten zidaten, zure gandik espero dugun gauza bakarra da, ikasketetan behintzat kale ez egitea, eta hori nuen sartuta, eta nahiko txintxoa nintzen bai. Nik nuen gerra hondirik iztuna nintzen hori bai, baina bigarren hezkuntza aipatu duzunez, nik hor bi etapa dauzkat. DBH-ko garaiak, ikaragarrizko ikasle ona, fina eta tal, eta gero ja batxiergokoa. Eta hor, nire notak nahiko txukunak ziren, baina klasera utxegite mordoa egiten nuen. Nik batxiergoan baita. Eta egia esan, nola oso ikasleona nintzen klaseko delegatua, eta olako gauzak, irakasleak beste
ez da alako kezka erakusten, egia esan ni oso gazte intensitan nintzen momentu hartan, eta nik pira egiten nun, baino poesia irakurtzera joaten nintzen hor ondoko muino batera. Ez pentsa pira egiten nuenik ez da klasean egon nahi ez, eta nahiko garai kritikoa, edo ez dakit horre pixka zure burua topatzen, eta nik zuk Xabi ezagutuko duzu, Jurramendiko residentzia zenura, muino bat badago, eta antxe banku baten eseriten nintzen, larre ingururtara begira, eta irakurri intensitu, egogatzen duten, espronceda irakurtzen ari nintzela bertan. Atera kontua nola nebilen. Baina gero hori, nota txukun xamarrak ateratzen dituen, enun garra hondirik ematen, da inorketzuen, susmo berezirik hartzen. Imaginatzen ditut irakasleak izu, gaur inigo klasera etorri galtzaizu, neri ez, baina hori ikusi esprontze da irakurtzen, badautka bere arazoak eta ez dugu molestatuko. Segurazki, holako zoze. Ni klaseko ordezkari bakarrik ez, ni egin ninduten euskerako ordezkaria. Nola baiteko titulo bat zegoen, klasean, zegoen kirol ordezkaria, klaseko ordezkaria, eta euskera ordezkaria. Azken fin, euskeraren erabilera eta sustatzeko, eta ekitaldiak eta antolatzeko eta erabiltze gintuzten. Eta ondo zegoen, klaseko ordezkaria, baina gehiagotan neuzkandik bilerak, eta nik uste irakasleek aprobetxatzen zutela ni klasetik botatzeko. Aizu, bilera daukazu, fuera hemendik eta ondoko entzazu molestatu. Erabiltzen gintuzten du, hori da ikasleen erabilera, hori da esklautza. Erabiltzen gintuzten. Baina ondo dago, azken finen, erresponsalitateak eta izateko, eta hori, parte sentitzeko ikasketaren antolamendu horretan, eta ekitaldietan, eta, ez da, etzan ideia txarra. Kontua da, esaten duen bezala, barkaben eskatu nenura, zenikoatzen naiz, momentu batzutan, benetan mozoloa nintzela. Mozolo santua, benetan, gogoan etorri zaizkit, esan dute bezala, Vietnameko flash horietan, behin genekan uste antzerkiko irakasle bat edo zan, eta klasean sartu ezan laizter... Oiek okerrenak. Okerrenak. Antzerkiko irakasle. Baina eske antzerkia ematezun, baina etzan antzerki mundukoa. Orduan, klaro, jarri ziren, eta ni sentitzen ditzen, zeize hemen, hau nere area da, ez? Ni hemen izan barko duken nausia, eta guatzen ez gaina esan niola irakasleari, behiratu eta serio esan nion, ze zapata itxusiak dauzkazun. Ez dakiz zer, baina, nundik, aspaldiko Xabi tontoa zinen. Ez esan hori pertsona batei, mesedez. Beste behin ere, ordez, bai, esan? Ez, zure aserrea, irakasle batekiko aserrea adieraztea bere zapaten edertasuna edo edertasun ezaren kritikan, ez dakit, jodeneko kalitate gutxiko bihurrikeria iruditzen zait. Mozolo eskaxa. Mozolo eskaxa, baina min egitera dihoa. Ez da, en plan, txintxita bat jarri dizut zilan. Ez da, gehiago da, nik pertsona bezala zuikusten zitut eta nota txarra jartzen dizut. Eta hori, nik uste aukerragoa dela. Malizia. Ni gaur egun ere irakaslea naiz, unibertsitateko ikasgai bat ematen dut komunikazio arloan, eta bigarren lau hilabetean, beraz oraintxe, oporretan nago irakasle izatetik. Orain etzara irakasle. Baina, beti oporretan. Aurreko kurtsoan, behin, ikasle bat nuen neola adi begira, eta batean, parre egin zuen da, nik zer, dizaiogun irati. Zer irati, eta ez barkatu, eske pentsamendu intrusiboak izan ditut. Nola pentsamendu intrusiboak? Eske pentsatu dut, Tolosan denek berdin jazten duzue, ze badauka aldagun bat, eta zure look berdina dauka. Jaten nintzen hola, gainera, esan zidan, zeintzan bere lagun hori, eta pentsatu nu, ez dut uste. Eta ezagutzen duzu? Bai, ezagutzen dut. Bide batez, 60 urte izango ditu, baina, ez dakit nola hartu alderak eta ura, baina, benetan ez dakit hola jazten dugun, baina, tira. Eta, baina alaxe bota zidan, eta klase guztia eskojono batean, noski, bai. Beraz, nahiko izango da, kaso irakasleen jazkeraren analizi horiek egitea. Egian, bai. Esaten da, badizuen, lehen ingeleseko irakasle guztiak desigualeko jantziak, eta ez duzu inoiz meme hori entzun? Bai.
oso insight da zorrotza, benetan horrela ondo harrapatuta. Bueno, ala ere, kontatzearen nik hemen dauzkat, bueno, bi tontakeri, aber denbora ematen du, eta beste baterako utziko ditugu. Goatzen naiz, behin falta jarri ziatela, ojo, gure ikasgelan zeuden, ikaskela eta pasilloaren artean leio moduko batzuk, hola, altura, 2 metrotara. Eta aietako batean, ni klasitik botan ninduten, eta saltoka igo nintzen leio horretara klasea ikustera. Eta falta jarri zidan irakasleak jarri zuen leiotik zintzilik negoela. Eta, klaro, tutoreak ikusi zunan beldurtu eta etorri zen esan ez, baina, nolatan zintzilikatu zea leiotikan. Pentsatuz, kasi, laugarrengo pixutikan zintzilik egon itzala. Benetan, iruditzen zait, bastante... Eta sinistu intzun, pentsatu zuen hori egia zala. Esan didate Windowsetik atera, eta... Ez da, Olako historiekin. Baina bat daukat, benetan, oain pentsatzen dut denborarekin eta lotxa jartzen zait. Eta da, behin ikusi genuen gure zuzendariaren despatxua irikita zegoela. Eta, nolabaiteko, bihurrikeri bat okurritu zitzaigun. Oso bihurrikeri, ez dakit suabea. Septikos, sartu ginen, sartu nintzen eta jendean nerekin eraman nun, ze hor nizan nintzen bihurrikeriaren burua. Tira, bihurrikeriaren William Wallace zen Xabi Tolosa. Pixkat. Basartu eta bere ordenagailua piztuta zegoen eta ingenun. Azkar, bere fondo de pantalla aldatu eta marrazkitxo bat jarri genuen virus baten marrazkia eta gainera bokadilloa jarrita virus esaten zuen. Etzeukan, da, munduko bihurrikeri tontoena. Baina ez bat urtzen dituen? Bastakit hor, 15 bat, igual, 15. Gutxi gara bera. Oso bihurrikeri tontua. Eta bertetik ateratzen, despatxutik ateratzen, ikasketa buruak ikusi gintun. Eta, klaro, eske hori ja espulsatzeko mokoa da, esan diz. Zeiten zenuten zuek bakarrikan, zuzendariaren despatxuan. Eta, klaro, guk ez genien esan, ez eske sartu da behar zegon, o lo que sea, eta, bueno, hor barkatu zigun gauza bat, benetan, oso sekulako zigorra izan beharko luke horrek. Inor gabe zuzendariaren bulegoan sartzea. Eta kontua da esan genuen, jode. Eta oain zuzendaria sartuko da, eta ikusiko du bere ordenadoreko fondo de pantalla. Berriz sartu behar dugu eta kendu. Bazpare berak ikusi aurretik. Sartu ginen, kendu genuen, eta ateratzekoan berriz aurkitu gintun ikasketa. Ikaste berberak. Hori da. Eske askoz arriskutsuagoa zen bihurrikeria txukundu nahi izatea, bihurrikeria bera baino. Hain zuzen ere, orduan, hemen dago ze ikasi genuen hartatikan, bihurrikeriak egin balin badituzu, ez saietu ezabatzen, eta aurrez aurre onartu egin dezun guztia, ze benetan, hor beldurra pasan duen, esan ez, igual, espulsioa zen. Bi aldiz harrapatzea, zuzendariaren buleotik, haren ordenadorea manipulatu eta gero ateratzen. Oso grabea iruditzen zait. Eta dena tontakeri bate, grazieteatik. Xabi, itzalantza daukat. Hori, zure aita zuzendari zen ikastetxe berdinen egin zen? Ez. Ze bestela impunitate sensazioekiko nuke. Edo etxera iristerakoan, lauia eto zigorra. Ba igual. Horixe. Eta dena tontakeri bategatik. Grazieiteak arriskoak ekar ditzake. Baina, bueno. Ala ere, Xabi, nik hemen ikusiet gidoian zuke zerrendatu dituzula, anekdota batzuk, pasartetxo batzuk, bat ez duzula ipatu, ez da? Edo musika bilumonetan pasa zait? Zein zan? Ordezko irakasleari arbelean idatzi zen. Hori barkamena eskatzeko ere baita. Barkatu, eske behin ordezko bat zetorren, gaina uste zapate itxusien azala, eta ordezko iritsi baino lehenago jarri genuen arbelean hartu genituen 2 erratz, X bat jarri genuen 2 erratzekin, eta idatzi genuen, izena enez batzen nola zen, baina imaginatu, Naikari go home jarri genuen. Jebi, lotxa, ez genuen nahi beha etortzea ordezko bezala. Eta oain pena eta tristura eta lotxa ematen ditu onartzeak. Denok izan ditugu, pentsamendu intrusiboak eta
eta hanka sartu dugu askotan, baina hori bereziki iruditzen zait errespetu falta izugarria. Goiuri, bigarren kafearen kode etikoak zer dio kolaboratzaileen jarrera hauen inguruan? Ez dakit Xabi Tolosak turroia jango duen azkenean. Horrelako gauzak kurrikulumen jarri behar dira ere, ez? Ez, nik esango nuke badutela delituek bezala, ez da izan bat urtetara, bueno, ya está, Batez ere. Hau egin zuenetik, eta bueno, gu bihotzoneko gara eta... Hori da, oain bihotzoneko gara eta gaina onartzen dugu ze egin genuen gaizki eta dekonstruitu egiten gara. Hori garantzitsua ez da egin genuna, baizik eta jakin kapazak izatea ikusteko hortze gauza txarrak dauden eta nola hobetu nahi dugun. Azken fien, denok eduki ditugu adibidez aktitude matxistak eta, bueno, hoiek izanagatik ez dugu gure burua kantzelatu behar. Inberdeguna da, seinalatu, identifikatu eta hoiek hobetu, ezta? Kasu honetan, 12 urterekin mozoloak ginen, bai, baina hori ez da enbrande, umeen gauzak dira, ez, hori gaizki eginda dago, errespetu falta da, eta etorkizunara begira gustatuko litzateke nire seme alabek edo olako zehoz egingo balute, nire aurrean eseri eta esatea, behi da, tontoa zea, eta zoin. Ez? Mozolo alakoa. Bai, eta uste dut hor garrantzitsua izaten dela, esaterako adinen aurrera egin ala eta konturatzen zarenean, edo nobe konturatzen denen nik bullyinga jasan nuen, jakin behar da enkajatzen akaso zu zeu zarela bullying hori gauzatu zuena. Eta pertsona hori gaur egun zure laguna dela, eta zuk ez duzula gogoratzen edo zure buruan nolabaite gutxitu duzula egin zenuen ura, berak ondo gogoratzen duela nola egiten zenioten bullying edo nola egiten zenion bullying hori ez. Eta uste hori jakin behar dela ondo onartzen, norbere buruan osnarketa egiten, barkamena eskatzen eta onartzen, kaso nien nintzen, bueno, nire kode etiko horietan nahikoa indartsu edo nahikoa zintzo, nire ikaskideekin behar bezalako elkarbizitzat emateko, ez? Eta hori, bueno, uste dut, neurri batean edo bestean askok egingo genuela, eta onartzen jakin behar den zerbait dela, ez? Eta askotan hor badaude resistentzia batzuk, nola esaten diazu hori, eta, bueno, igual esaten dizu, ala sentitzen duelako, ala izan zelako, ez? Claro, eta igual, zu igual aztuta daukazu, baina beste pertsona horrek bizkearren eramandu hainbat urtetan, hori, Eta terapiara eramandu beste hainbat urtetan, eta, bai. Hori da, eta igual zu etzera, orain dela 10-20 urte zinen pertsona berdina, baina, baizera pertsona bat, eskaini behar diozula, hori, denbora eta, ulermena aurrean daukazun horri, ze ez da posizio erresa ez harentzako eta ez zuretzako. Baina, asko egiten dute, aspaldiko gozaldia eta ez dite hoitzen hitzen inberdia eta tratatu. Ondo. Hemen txatean Spiderman-derrek esan digun, nik behin ez dakit zergatik irakasle bati oso guapo zegoela esan nion, etzen ironia egiten, eta arraro begiratu zidan. Bueno, gerta daiteke. Xabi Tolosa, besarkada bat, Almudenaren Madrid Almeida dun hortara, ez dira egun aspergarriak izan, egia esan Madriden bizitakoak, joko asko eman dute, konzentrazio eta manifestazio batzuk, eta hortxe zabiltzatenok, kaso, gu bezala sare sozial bitartez edo gozatu dituzu, Bai, ikusi ditugu situazio komiko deixente, eta ez komikoak direnak ere bastante deixente. Aizue, hau esan da, zera esan behar dizugu, bukatu dela sekzio aparta. Bukatu da gaurko sekzio aparta, baina lasai egon, datorren astean bueltatuko gara, aurretik kanzelatzez banaute behintzat. Gogoratu, mezuak edo iradokizunak bidaltzeko, sekzio aparta, abildua xabitolosa.com. Datorren aster arte! Bueno, ez dakit erabat egile izango da, datorren astean Xabi Tolosa ez da gurean izango, baina, bilatuko ditugu txokoak, irakasle jardunak baite astoratu du haren agenda eta baita gurea ere, baina Xabi Tolosa topatuko ditugu txokoak eta abenduan behintzat hementxe turroi alkarrekin hartuko du. Hori da, zinin, da egizuet. Gorrotxateiko turroia izan da dia, kalitatekoa. Ondo. Indu, Xabi. Ondo izan.
Goizeko 11:07 eta gu bagoaz aurrera hemen, bigarren kafean, naiz irratian, hain zuzen ere gure hurrengo gonbidatuak ezagutzera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Ni ere etengabe denen gisa saiatzen naiz. Zaintzen ametxondoa lehenetzen orain bada babestu nahi dudan zerbait. Zer uste baino lehen oroitzapen gara orain da hemen. Garden diren laino erantzunik ez. Kafeari galdetzea noizbait, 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 noizbait. Herri guztiek dituzte euren seme edo alaba kuttunak. Orokorrean txalotu egiten dira izendapen horiek, baina besteetan hautsak arrotzen dituzte. Gogoan dut, pasaren urtean, biralizatu egin zela, etakide bat Arralde herriko seme kuttun izendatu zutela zioen txioa. Zenbat pertsona haserretu zituen txantxetako albiste hark. Uste baino lehen ordenatu denak horren udazken. Kaosten direlako tala ere. Arralde ez da existitzen, baina alegi bai. Eta hautsak arrotu ordez, arro sentitzeko moduko seme kuttun badute. Inaxio Begirizain kulturgizona. Horregatik, Inaxio Begirizain kulturbeka sortu dute alegiako intxurre elkarteak sormen lanak sustatzeko eta laguntzeko asmoz. Eta horren inguruan aritzeko, Ibon Azpilikueta eta Felix Irazustabarrena gonbidatu ditugu. Egunon. Egunon. Zer moduz? No. Nahi dezue gozoren bat? Urruti jarri zuen, aita. Agian bai. Entrevista bukatzerakoan kantu luzetxoa sartuko dugu, eta orduan eskainiko dizuegu behar bezala. Elkarrizketaren arabera, erantzunen arabera. Tira, ondo da, azterketa. Eurek beka ere irabazi egin behar dute orduan. Hori da. Esango nuke Ibon Felix inoiz aritu garela Inaxio Begirizainen figuraren inguruan irratsaio honetan bertan, baina entzulen artean asko akaso kokatu beharreko gizontzat dute. Eta tira, akaso beka bera azaldu aurretik azaldu behar dugu, ez? Inaxio Begirizainen figura nondik nora heldu Felix? Bai, iaz egon ginen hemen, horretaz hitz egiten, ze justu iaz bete ziren 100 urte Inaxio Begirizain jaio zela. Eta horren bueltan edo, intxurre elkarteak eta alegiko herriak orokorrean, omenaldiak eta zerbait gauza pilo bat intzituen. Eta Iñaki Begirizain zan, duela 100 urte Altzon, jaiozan, Altzon, herritik, alegitik gertu daun baserri batean, jaiozan altzotarra, alegia juntzana bizitzera, han familia osatu zuena, eta batez ere, euskarak bultzata, esango nukenik, euskal kulturak bultzata, herri mugimenduan lan pilo bat egin zuena. 60ko hamarkada, inguruita mazan, balako berpiste bat euskal kulturarena, eta hor buru belarri sartu zen bera, gure herria meitzat, eta batez ere, gero, bera idazteko, idazlea zan, ez dakit, esan, kafeko fabrika hundian edo egiten zuen lan, baina, bere zaletasun bat bazan irakurtzea eta ondorioz idaztea, eta asizan idazten, eta batez ere antzerki idazten asizan, eta sari pilo bat irazitun, antzerkia idazten, eta gero martxan jarri zituen, antzerki talde mordoska bat, alegian bertan 2 talde behintzat jarri zituen martxan, eta gero inguruko herrietara ere joaten zan, zuzendari lanak egitea, bere obrak eramaten zituen batera eta bestera taularatu alizateko,
Eta hori esan, nik uste dela, idazle bat, euskal kulturak hizkuntzak bultzatako antzerkilari bat. Etxe zuritela gorriak jendarme autoa. Haren urteurrenak hainbat mugarri sortu ditu eta batzuk esan da bezala aipatu izan ditugu, baina gaur haren izena daraman beka orkestera etorri zarete. Ez dakit edonorentzako moduko beka bada, baina bai Inaxioren jardunean edo Ibon pixkat kokatu eta testu inguru hartan sorkuntzak auspotzeko edo bultzatzeko asmoarekin sortutako esango dugu, ezta? Hoi da, azkenen beha jorratu zituen gaiak edo hildokin lotura izan liteken lanak bultzatzea. Eta bai, polit izan leke, azkenen herriarekin lotura izatea, euskera, antzerkia, txistuk, beak txistuk fabrikatzen zituen. Herriko gazte asko gaindikan daukate beak indako txistua. Eta, azkenen kultura eta euskera eta azkenen hori denak landu zituen garai gogor baten, esan duguna, 60. hamarkadan, da, azkenen mugimendu bat sortu zena, eta hau indikan 60 urte pasata, hortxe jarraitzen dugu, hoi bultzatzen, bultzatu nahien. Nondik nora sortu da? Bekau martxan jartzeko nahia, beharra, behin gertatu dela, oso logiko eta oso organiko ikusten dugu, egin dute, baina norbaiti bururatu zaio hau eta jarri duzu martxan, ez da? Bai, azken finen, iaz egin genitun ekintza pila bat Intxurre elkarteko 50. urterrena narira, eta azkenen bildu ginen talde polit bat, talde bat oidenak dinamizatzeko, lantzeko, oso gustora egon gala lanen, da aukera genuen berriro, diru laguntzak pixkate lortu, eta herriko talde desberdinen artean, kultur ekintzak bultzatzeko, eta horren barrun, okurritzaigun, zergatik ganez. Holako bultzada bat, idea berriak, lan berriak sortzeko, herrira ekartzeko, eta hortikan. Azkenen lantalde polit bat bildu ingea eta guztua gaude eta hortxe, jarraien. Hor bazegoen izenarekin ere nik uste konturatu ginen, Inaxio Begiristenen figura hortzegoela, baina ez dakit beharraina transmititze genuen bere figura. Egia da, kulturetxeak, Alegiako kulturetxeak Inaxio Begiristen izena darama, baina nik ez dakit, konturatu ginen behar bada, gaztetxoek gaurrek, igual kulturetxaren izena bakarri zekitela, ez nortzen ere. Torren eskolan ere pixka lantzen hasi ziren, urte hurren arren bueltan gautzak egin diteu, erakusketa bat egintzan bere izena zehatzeko, azaltzeko edo bere lana ezagutarazteko, Intxurre antzerki taldea berriz martxan jarri genuen eta martxan daukagu, Intxurre antzerki taldea. Eta, horren arira, transmisionek jarraitu behar du. Eta jarraipen horretan, bakurri duzegon, igual, sormena bultzatzea, edo nola baita, beak egiten zuena, idatzi zerbait, edo kantak, bertxok, idazlanak, antzerkik, orduan, zabaldu genuen pixka bat, proiektu aurkezteko aukera horretara, eta hor dago, ez dakiguna ze maitza izango du, baina jarri duguna martxan. Esango nuke Inaxio Begiristainen izena figura alegin Tolosaldean, akaso ezagunagoa dela, baina beka honek ere emango duela, ez pixkat muga horietatik kanporago izen hori edatzeko eta haren figura nolabait ezagutarazteko aukera, zigun? Bai, hori da, azkenen interesa gartzen duna ere, figura hortan interesa jarriko du, ezagutuko du, zabalduko du, bai, azkenen, hoize da gure asmoa, berke bat zertan gatzea, baina beldur puntu ere baukegu, ailegatukoa, zenbat, martxe, horretik denbora ere utzi dugu, eta ber. Proiektuak orkesteko azken eguna 2008ko martxoaren 10 izango da, beraz, esango benuke 5 hilabete osoia badaudela, gaur azaroaren 9an gaude, 4 hilabete orduan ez, baiz gerien eskuntuak egiten, 4 hilabete hori da, 4 hilabete oso dauzka entzuleak edo sortzaileak entzuten badu, proiektua nolabait gauzatzeko, eta horregatik egiten izuen galdera, ez dagoela oinarrietan lurraldetasunaren mugarik, ez dauka Alegiakoa bertakoa izan beharrik, edo izan daiteke, edo zein euskal sortzaile diot, euskaraz sortuta egotea badelako, ez, baldintzetako bat, edo balioetako bat, ez?
Bai, euskara da muga bakarra izan daiteke, ez, lema, ez horrena, ez. Bai, euskaraz aurkeztea, eta, bueno, pixka bat, bueno, gero, bakoitza ikusiko du zer aurkezten duen, nik uste pixka bat horti datorrela, herri euskal kulturatik, herri mugimendutik, herriko, ez dakit, bueno, pixka bat horti bideratzen genuen guk, ez. Gustatuko litzaiguke zerbait, gero, erabilgarri izatea, ez dakit, azaltzen da proiektu hori, nolabite, berriro herrira itzultzea, eta ez dakit, zen modutan, baina pixka bat ez geratzea kajoi batean horretan. Nolabait proiektua bera gauzatzea, gauzagarri izatea, eta alde neurrian noski, herrian bertan aurkezpena edo haren estreinua edo ezagutze ematera, ze formato asko otu dakizkioke sortzaileari, baina dana dalakoa, bintzat lehen jaurtitze hori edo edatze hori bertan gertatzea, ezta? Bueno, hemen epaimaiak lanaren originaltasuna eta erakargarritasuna baloratuko dituela, edo hartuko dituela irizpide modura, herri mailako interes soziala, egingarritasuna, generoa, berdintasuna eta giza baloreak aipatzen dituzue, lehen ere, esan da bezala ez, euskara du, muga bakarra, jatorrizkoak eta euskaraz sortuak izatea, eta beste inondik moldatu gabeak, eta horrez saririk jaso edo argitaratu gabeak, lan originala behar du izan, orain beka honen bultzadaz edo sortzen dena, hori da pixka bat muga, aipatu ditugun balioak, esango nuke gaur egun onartutzat ematen direla, ez, hortik kanpo sortzeak zentzu gehiagirik ez duela, beraz, muga gutxi, esparru oso zabala, eta gonbidapena, 1.200 euroko diru laguntza, edo diru saria jasoko du, beka jasotzen duenak, eta hori izango da, nolabait, pizgarria edo, ezta? Uste dute, badirela nahikoa motibo, ezta, Ibon? Bai, ezke finen, landu nahi duna, hortxe dauke ere bere saria, ez? Ezkenen lan politin leike eta, gustora ere banatuko genukela, o banatuko dugu, sari, Beraz, 4 hilabete aurretik, eta zuek esan da bezala, urduritasun puntu bat ere, bai ez, zer gertatuko da, zenbat lan aurkeztuko dira, zen motratako lanak aurkeztuko dituzte, Euskal Herria sortzaioz josita dago, eta ideak asko izaten dira, baina erronkare bada ez, nolabait, Inaxio Begiristain beka hau ezagutzera ematea, hortan ari gara gaur esaterako, baina hori ere bada erronkatxo bat, ez, aipatzen genuen gertuko edo urbiltasun muga horietatik pixkatatera, eta alden neurrian unibertsalizatzea, ez, Inaxio Begiristainen figura, ez? Idea hori da, pixka bagenuen kezka, zenbat mugatu, oera bat ireki utzi, esan digute, ireki egia ote dan, edo ez ote genduken sari desberdinik eman behar gauz, ez dakit. Pentsatu dugu lehenengo golpea izango dela, eta zabalduko dugula, eta ze idea berri daudenez. Bide bat esango dizute, Felixe, Jon Artanok idatzi digu, gure laboratiko pare-paretik igaro da, lagun eta kazetari kide dugunak, eta hau pena ezin sartu izan agurtzera, eta Felixi besarka da ematera. Gainera, lan berria aurkeztu berri da, Juan aurkeztu berri da Jon Artano, eta akaso gonbidapen ere bota barko digu, bigarren kafean gurekin lan horren inguruan aritzeko. Mai, zubezelako sortzaile bati dagoeneko piztudio alako ideiarik, Inaxio Begiristain bekonek? Nik beraiekin piztuta daukat, ze hori pasaden urtean izan nintzelako, kolaboratu nuen batazu eta besteani antzeslanean, Inaxio Begiristainen 100. urte horrena, eta horra nintzen Inaxioen figura gehiago ezagutzen, porque bai egia da, bai izena ezagutzen nuela, baina oso gutxi ezagutzen nuen zein zan eta zer egiten zuen Inaxiok. Pentsatzen dut bekari esker, ez da geldituko bakarrik urte horrenen edo ze hori ez, egon urte anekdotiko ze hortaz baizik eta urtero izen hori egongo da, ahosago eta gehiago zabalduko da Inaxio Begiristainen figura. Eta gero erronka polita iruditzen zait hau bezalako beka. Alde batetik disiplina artistiko ezberdinen irekitzen dala, ez? Izan daiteke antzeslana, izan daiteke txistu, izan daiteke beste disiplinak irekia dago. Alde batetik zaila, epaimaikidentzako pentsatzen dut, beste alde batetik ze polita, ez? Eta segurazki jungo dala hasitzen beka urtez urte ikusten ebaize proiektuak aurkezten direna, ez? Etorkizun oparoa, ondo.
Ez dakit, behar da pentsatzen igual urren urteako presentatzen. Ez, Nik irabazi dut ja Inazio Begiristainen sari potoloena, intxurri antzerki taldean, murgilduta nagoelako, izugarrizko talde polita, energiaz josita, zorionak horrelako ekintzak itagatik. Bai, ukitu nahi dut, adibidez, intxurre elkartearen garrantzia kasunetan, bai. 50 urte bete ditu niaz, eta beti kulturarekin lotuta. Badira urtek, eta badira ekintza pilo bat bultzatzen. Kerrik asko. Betianik lekurik ez eraikitzeko zerotik hasten den ezer. Esan da bezala 2008ko martxoaren 10ean, iaia 4 hilabete zehatze barru amaituko da epea, hain zuzen ere, proiektuak aurkezteko irabazleak 1.200 euroko saria jasoko du, hain zuzen ere intxurre elkarteak antolatu duen Inazio Begiristain beka honen garaierentzat izango da sari hori. Bertan, Inazio Begiristainen balioak transmitituko dituen lanak aurkeztu daitezke, esan dugu lehen ere, euskara, antzerkia, txistularitza edo kulturaren ingurua oinarri dutenak. Literatura, abestiak, antzerkia edo antzeko beste dozen ideiak balio du jatorrizkoak eta euskaraz sortuak behar dute, beste inondik moldatu gabeak, aurrez saririk jaso ez eta argitaratu ez direnak, eta badakigu epaimaiak originaltasuna, erakargarritasuna, interes soziala, egingarritasuna, generoa, berdintasuna, giza baloreak, halako irizpideak aintzat hartuko dituela hortik aurrera, libre, sortzailearen mundu magiko horretan, nahi dutena aurkezteko. Agurtu aurretik, Felix Irazustabarrena eta Ibon Azpiligueta, ez dakit, azpimarratzeko, aipatzeko zerbait geratu zaigun, eta bestela gonbitea botatzea besterik ez dizugu eskatuko, xaxatzen ditugun sortzaileak. Animo sortzailei, adibidez, Jon Artanoi, besarkada ematez gain, pasako jote oinarri zerbait aurkeztu nahi badu, lehen ere olako lanak egindako da, beraz denak animo, pixka bat, zerbait polita atera daiteken, da. Bai, gero ere aipatzea, batzuntzako aurreneko aldiz entzun indutela ez, Inazio Begiristainen figura hoi, eta gonbidauta darela, etortzeko, galdetzeko, ikusteko zer egiten zuen, benetan daude, eskuko makinaz idatzitako horri batzuk benetan politak egiten zituen, markada hortako lanenak, eta hoi ikusi eta irakurriz, benetan animatuko die, Akaso inspirazio iturriaren bilatu behar dela bertan, ez? Bere lanetan. Itzulpen lanak ere egiten zituen, garai hartako oesteko novelak herrin azaltzen zienak hartu, euskeratu, eta berriro jarri, esan eta eskuratu. Eskura jarri, ez? Herrin euskeraz gauza politxezien bai. Dantzatzera kondenatu zituztenei Felix Irazustabarrena eta Ibon Azpiligueta, mila esker gaur ere gurera hurbildu eta gurekin kafe virtuala hartzeagatik, eta orain eskainiko dizkizuegu pastelak, zaitezte larritu. Mila esker bioi eta laizter arte. Zuei. Laizter arte. Zaila den etxe bat sortzea, beste etxe guztiak hor daudenean, batzuentzat eraiki zen, baina derontza da lekua hemen, babestu dezagun elkar. Zarantzaren lurraldean, oinak elkarrotu da dantzatzera, kondenatu zituztenei. Paperezko arrezien eta etengabeko
dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta Naiz Irratian, ostiralero, arratsaldeko 7:00. Literaturaz bai, baina ez da hainbeste. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria. Astelehenetik ostiralera, gaueko 11:00, Iker Gurrutxagaren eskutik. Naiz Irratia. Zan momentu bat oso gogorra orokorrean. Bai politika gintzan, hor zeuden itun antiterroristak eta ezker abertzaleko kontrako eraso desente zegoen. Ukalta gero esan nion, Oteizari esan nion, oie, te grabau todo, y lo vamos a dar tal cual. Hala, egun hortan bertan emanuen oso osorik. Eta handik 3 lagunera zinta hori falta zan. Bueno, sartzen ziren, eta nik esaten nien klase partikularrak ematen nituela, eta zeinek esaten ziren ezetz. 5 urteko aurrak, eta nire etxera etortzen balen bazian, ni magisterizako tituluduna nintzanik, bueno, onartu behar zuten, ez? Aipatu egin nuen aipamena, Gruzian zina, eta Parzoron aipamena egin nuen. Eta handik aste betera edo, aurrek egin nuen, dekreto bat hartu zutela Bilboko diputazioan, eta erdiz erikapaiatik debekatua ningolat hori. Ez dena Naiz Irratian, asteartero iluntzeko 7:00. Naiz Irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 82.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 81.5. Donostialdea, 83.8. Gernika, 86.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz Irratia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gaurko egunez, 1970ko azaroaren 9 Led Zeppelinek bere estudioko 4. disko emblematikoa argitaratu zuen. Led Zeppelin 4 izenekoa esan, izenak jartzen, ez da gitainonak diren musika egiten bezala, Ze 4. diskoa egin eta Led Zeppelin 4 izena jartzea, nahiko txatxo iruditzen zait. Hori talde asko egiten dute, ez? Bai, baina ez da... Eta ez da laurekin bereziki gertatzen? Bai. Burura etortzea bezala Miguel Bosena XXX maketan horrela jarri zuelako eta gelditu zela izenburua XXX jarrita zegolako, ez? Pentsa, Lau Alos Kuarteten disko bada. 6 urteren disko bat. Beyoncéren abaita. Noka taldearena. Mikel Lauak zuen 4-5. Hori euskeraz bilatzen hasi naizen honetan eta ziur gehiago ongo direla, Bai, 4. disko egiten duzu. Eta Led Zeppelin 4 izena jartzen diozu? Ez zait sormen lan izugarra iruditzen. Hala ere, diskoa, izena ez, baina diskoa bera bada ona. Eta disko hartakoa da taldearen Stairs to Heaven abestiarrak estatxua. Eta beraz, oso ezaguna egintzen diskoaren azala. Bertan agertzen da gizon bizardun bat, nekatuta, makil sorta handi bat bizkarrean, horma dekandente baten atzealdearen kontra. Sometimes all of our thoughts are miscued. Eta orain, 52 urte beranduago,
azalari buruzko misterio txiki bat argitu da. Nor da gizon hori? Nor da? Edo nor zen? Orain arte ez dugu jakin. Batzuetan margolan bat zela pentsatu izan da, baina ez, argazki bada. Irudi hori, dirudienez, Inglaterrako hego-mendebaldeko Wiltshireen, landa eremuko konderrian, etxoletarako lastuzko teilatuak egiten zituen gizon baten garaiko argazki viktoriar bat da. Oro. In my thoughts, I have seen wings of smoke through the trees, and the voices of those who stand Streaming bidez jarraitzen duzuenok bigarren kafe, ikusiko duzue hemen argazkia, Led Zeppelinen diskoaren azala eta argazki originala. Ze badakigu orain norden gizon hau. Eta gizona honek izena du Lot Long. Eta 79 urte zituen argazkia egin ziotenean. Brian Edwards ikertzailearen arabera. Izan ere, berari esker daukagu informazio hau. Edwardsek University of West Englandeko irakasleak Wiltshire eta bertan dagoen Stonehenge ditu aztergai. Horregatik inguru horretako argazki zaharrak arakatzen ibiltzen da. Ta martxoan, enkante batean saldutako paisaiaz eta etxez betetako argazki viktoriar bilduma bat topatu zen. Bilduma horretako argazkiak begiratzen ari zen, esan bezala, berak ikertzen du konderri hori eta ea zerbait interesgarria zegoen. Eta, bilduma horretan argazkiak ikusi, bapatean ikusi zuen, ezaguna egiten zitzaion argazki bat. Ze argazki zen? Led Zeppelinen azaleko argazkia. Edwards jaunak argazki albumaren jatorria ikertu zuen, eta argazkilaria Ernest Howard Farmer izaneko gizon bat zela ondorioztatu zuen. Baina nola bokatu zuen Zeppelindarren eskuetan? Hori da. Antza denez, Farmer argazkilarea izateaz gain irakaslea ere bazen. Eta argazki hura, gizon honen argazki hura erabili zuen bere klaseetan koloreztatzeko teknikak azaltzeko. Koloreko kopia horietako batek denda batean amaitu zuen. Pangbourneko antigualeko denda batean, Londrestik 50 kilometro mendebaldera dagoen herrixka batean. Eta bertara joan ziren behin Robert Plant, Led Zeppelinen kantaria, eta bere bandakidea Jimmy Page. Eta han, gauza asko erosi zituzen, tartean argazki hori, misterioa argituta. Time I have said too much, been too unkind. I try to laugh about it, cover it all up with lies. I try to laugh about it, hiding the tears in my eyes. Cause boys don't cry. Mila 1986an The Cure taldeak beraien 10. urteurrena ospatzea erabaki zuten. Hamarkada horretako lanen bilduma batekin, Standing on a Beach biniloan eta kasetean, eta Looking at the Sea CD-an. Baina azalean bere argazkiak erabili ordez, modelo ezoiko baterantz jo zuten. Eta zein da azal hortako protagonista? John Button, arrantzale erretiratua. Batonek Rain erretiro hartu ondorengo bizitzaz gozatu nahi zuen, eta antxe zegoen arrantzan egunero jaten zen arrantza egitera. Taldekideek, The Cure taldeko taldekideek ikusi zuten, eta eskatu zioten argazki bat egiteko, argazki bat atera nahi ziotela esan zioten. Eta badakizu ezin izan zen arrantzale jubilatuaren erantzuna? Zen? Gazte hasi berri batzuei euren ametsa betetzen laguntzen badiet, zergatik ez. Eta argazkia egin zuen, atera zioten argazkia, azalean jarri zuten,
Eta giza joaketzuen jakin ordurako taldea ultramega super arrakastatxoa zela dagoeneko. Esan bezala, 10. urte urrenan zuen The Cure taldeak, ez 2. 3. ez 10. ordurako disko asko salduta zituzten, disko hau bera bazen 10 urte hauetako lanen bilduma bat, eta gizon honek pentsatu zuen, gazte hasi berri batzuk zirela, eta bueno, nire aurpegi utziko diet, disko batzuk saltzeko. Aldute anekdota bat kontatu, pasazait hause baino alderantziz. Duela 3 egun. Ui, kontatu. Bueno, Donostian ginen. Bai. Postal kolekzionisten single berri izango denaren bideoklipa grabatzen. Eta antxe, bulebarra eta portu inguruan, eta aktoreak, eta lagunak, eta taldekiak, eta bagin biltzan, Imanol González Gurrutxaga eta biokortik plano batzu botatzen, eta arrantzale bat zegoen. Eta pentsatu genuen, igual arrantzale honen irudi batzuk, eta hasiko naiz grabatzen, baimen askatuko diot. Eta izu barkatu, eta grabatzea dukagu pixkat, eta jaurti kaina bera mesedez, eta talako batean grabatu genituen, eta horbildu zen galdetzera zertarako zen, eta igual, ni enozu ezagutuko, baino, ni ere musikaria naiz. Musikaria, ez dakite 12 erdi bat disko dauzka argitaratuta, Javier Suntzen, askorentzat nahiko ezaguna den musikari donostiarra, nik enuen ezagutu antxe txapela, bizarra, frontala buruan, xira eta arrantza tresneria guztiarekin, baina, niri alderantzizkoa pasa ditzaidan. Talde ez ezagun batek topatu zuen bere bideokliperako arrantzale bat, eta arrantzaleak kiston disko pila zuzken, eta kontzertu mordoa soinean, beraz, hori. Ze polilla. Atzera bueltakoa, bai. Bai, The Cure-en antzera. Baina aldre bez. Berazen The Cure eta ni arrantzale hura. Tira Goiuri beste bat konta eguzu. Bale, guazen beste batekin. Oasis taldearekin. Hasiera batean, Noel eta Liam Gallagher izan behar ziren Oasisen 1985ko 2. albumaren azaleko protagonistak. Album hori da What's the Story, Morning Glory izenekoa. Eta bertan, azala ezagutzen ez duten entzat, hemen ikusten ari zarete, kalean elkar gurutatzen duten 2 pertsona dira. Baina ez dira beraiek agertzen. Ez dira Liam eta Noel Gallagher. Ez da ondo ikusten nortzuk diren, baina esan dezaket ez direla beraiek. Eta badakizu zergatik ez diren beraiek? Zergatik? Parranda baten ondorioz. Ajearekin zudelako? Hori da. Brian Cannon argazkilariaren arabera, aurreko gauean sekulako parranda bota omen zuten Noel eta Liam Gallagherrek. Eta ez ziren agertu argazki sesiora. Egia esan, beraien alde esan behar dut argazki sesio hori goizeko 5 zela. Eta goizeko 5 ez dela ordu ona, naiz eta ez duzun parranda egin, eta parranda egiten baduzu, are gehiago ez da. Ez ziren agertu. Ez dakigu, oraindik mozkorrak zeuden, goizeko 5, etxeratu gabe, edo etxeratuta baino aje jasan ezinarekin, azkenean, euren lekua Canonek berak, hau da argazkilariak berak, tripodea jarri eta bera jarritzen kameraren aurrean, eta BBC kateko Sean Rowley DJ-ak hartu zuten. Sean gaixo egongo zen hor, elkarrizketa egiteko zain, eta ez ziren agertu, eta gainera lanean jarri zuten gizajoa, eta hemen Oasisen 2. diskoko azalean, bargazkilaria eta BBC-ko DJ bat. Horrelakoak gertatzen direnean alare, beti gertatzen zei sentsazioa, akaso hobea izan zela, ajeura, ze azala zora garria da. Ez dakite Noel eta Liamek hain itxuron amango zioten azaloni. Egun hartan, bertan, seguro ez, itxura ona, seguro ez. Aizu, eta konturatu zareta argazkilariaren abizena zein den, Cannon. Ala! Jaiotzez ja argazkilari fijo. Brian Cannon, bai. Argazkilaria izan bartzuen bai edo, bai. Baina orain argazkia kaso Nikon batekin egin dago. Today's the day that all the world will see. Another sunny afternoon, walking to the sound of my favorite tune. Tomorrow never knows what it doesn't know too soon. Need a little time to wake up. Need a little time to wake up, wake up. Venga, Goiuri beste bat, azkena. Venga, gurean ere baditugu horrelakoak, Bai? Bai, kortatu taldearen, kortatu diskoa adibidez.
gelditzen da atrakoak, ikete terrorista bat, denak paperetan daude, zu atrapatu arte, izkurrez madarikatua, ez duzu inoiz ezeru. Kortatu taldearen estudioko lehen diskoa da. Hemen ere izenarekin, irudimen gutxi. Lehenengotik ordea, Zicatriz, Jotakide eta Kontuz I taldeekin elkarbanaturiko disko bat kaleratu zuten. Baina tira, kortatu da lehenengo disko ofiziala. Soinua diskotxearekin kaleratu zuten LP formatuan. Hala ere, 98. urtean, Oiuka diskotxeak berrargitaratu egin zuen CD formatuan. CD honetan ordea, bi abesti gehiago sartu zituzten, Mierda de Ciudad eta El Último Ska abestiak. 2010ko urrian, Elkar argitaletxeak diskoa berriz berrargitaratu zuen 180 gramoko vinilozko LP formatuan. Eta disko honetakoak dira dibez, sarri-sarri eta zu atrapatu arte kantak. Iburgez madarikatua, ez duzu inoiz ezer ulertuko, zuretzat kalean gertatzen dena. Eta zergatik aipatut diskoa eta viniloa eta LPa, horrek esan nahi duelako ziurrenik diskonen azala, behin baina gehiagotan ikusi duzuela, leku askotan ikusi duzuela, diskonen azalean agertzen da gizon bat, aizkolari bat, eta begiak ditu horrela, marragorri bat du begietan, eta horixe misterioa, norrote da aizkolari hau? Despierta, dispara, un gringo en tu casa. Despierta, dispara. Argazki horretako protagonista Leon Uegun etxe nagusia da. Txikito de Aia ez izenaz ezagunagoa eta ez dakigu Leonek baimena eman otezien kortatuko argazkia erabiltzeko ala erez. Ze izan ere ezer gutxi dakigu aizkulariari buruz. Badakigu Zarauzko pilota lekuan txapelketa bat jokatu zela 1923an eta eskualdeko txapeldun izendatu zutela. Eta antza denez, Indalezio Ojangurenek atera zizkiola argazki hauek gerora kortatuk diskoan erabilizituenak. No me seas gachupino, huevón, que en tu tierra te llama la revolución. Despierta, dispara, un gringo en tu casa. Despierta, dispara, un gringo en tu casa. Argitu ditugu misterio ugari, disko zarretako misterio ugari, baina egia esan nik gaur egungo disko berrien bitxikeriak ere jakin egiko nituzke, ze disko batzuk sortu diate horrelako jakin mina. Adibidez, Amorantek disko berri bat ateratu duela gutxi, eta Amoranteren diskoko azalean belarri bat agertzen da. Norena ote da belarri hori? Ze belarria bakarrik da, eta orduan ezin jakin... Bestekit, emakume batena, gizon batena, aur batena, heldu batena... Nik esango nuke hori gizon bate belarria dela. Ez dakigu, ea misterio hori argitzen dugun. Aitako beste bat baukat nire garaiko institutuan, bazegoen talde bat dela Twister Sister, talde heavy bat, 80 markadan, eta bazeukatela portada bat zela Love is for Suckers, uste dut dela izenburua, eta hori gertzen zen neskaren aurpegi erdia, txupatxuz mota batekin eta ez letrekin Twister Sister, eta sortu zen horrelako, ez daki, kondaira urbanak edo, kezizela modelo bat hilzelako kastinean eta horregatik hartu zutela aurpegi hori, ez da bateriaren nobia, edo ez daki zeinen arreba, baina izugarrizko, ez dakit, kondairak edo sortu ziren portada horrengatik. Gora dator adi belarria. Bururatu zait
beste lan bat, nahiko ezaguna izan zen, Xavier Montoyaren, ni naiz Xavier Montoya diskoa, bilaketa egiten baduzue, eta kaso entzulekin elkarbanatu dezakegu, agertzen da, mutil gazte bat, argazkiaren erdi-erdian, musikaria da bera, baina ez da Xavier Montoya. Eta oso ezaguna egintzen disko, momentu hartan, Inigo Telletxea basujole, taldeko basujole zen orduan, orain beste bat proiektutan ere basujole dena, eta antxe agertzen da, majo, eta jendeak ikaragarrizko nahasmena izan zuen, nahazdura edo, ze, uste zuten Xavier Montoya zela, baina izenburuak esatu zuen nien naiz Xavier Montoya, eta hor pixkate saltxa gontzen. Claro, ni ez naiz Mikel Laboa liburuko azaleko protagonista bada Mikel Laboa. Hori hor dago pixkate saltxa, logikoena zela pentsatzea, Xavier Montoya zela eta ez zela, baina etzen Xavier Montoya eta bazen. Zerbait importante esateko zuri errekan lotu ozak askatzeko hito gabe kezkak itotzeko. Amoranteren Xavier Zeberioren H-eren, edo Xavier Zeberio eta H bide lagun dituen Amoranteren erreka kantu honekin egingo ditu urrengo minutuak, eta segituan Saharara begira jarriko gara. Hain zuzen ere, Saharari kantari proiektu orkestu zutelako joan den ostiralean, eta sarrerak dagoeneko salgai ere badira diskoa entzungai, Durangoko azokan izango den lana, eta bertan euskal artista mordoa pilatu dituen lana izango duzu entzungai. Ara, indiokorrek erantzun idatzi dugu, Van Goghen belarria da. Baina belarri galdua edo belarri ona? Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. Eguzkiak urtzen du goian, gailurritako elurra. Guarka da jausten ibarrera, geldigaitza den oldarra. Gure baitan datza eguzkia, iluna
maite izotza. Urratu dezakeen argia, urtuko duen bihotza. Bihotza bezain bero zabalik, besoak eta eskuak. Gorririk ikus dezagun egia, argiz beterik burua. Saharari kantari ekimenaren berri izan genuen, duela aste batzuk, ostiralean aurkeztu zuten ekimena bera, Donostiako Kursal aretoaren atarian, jarritako jaima baten bidez, eta ekimen honen asmoa da herri sahararri nolabait keinu bat egitea eta musikaren bidez, herri honen askatasunerako bidea aldarrikatzea. Ekimen horren emaitza da, disko hau, oraintxe entzuten ari garena, tartean Euskal Herriko 16 abeslari eta talde elkartu dituzte, eta entzuten ari garen Mikel Laboarekin, Oreka Teixa, edota, Saharar abeslari aski ezaguna den Aziz Abrahim berare izango da entzun gai, Fisis versus Nomos, Peio Reparaz, Izaro, Olat Salvador, Idoia Surmendi, Itziar Ituño, Inaute Lorrieta, Olaia Intziarte, Postal Kolekzionistak, Fari Baseikan, Esti Marquez, Iker Lauroba, Anari, Mikel Urdangarin, Euskal kantari mordoa, hain zuzen ere proiektu honetan biltzen dituztena. Mikel Laboazenaren abesti mitiko honekin abiatzen da diskoa, martxa baten lehen nota kantuarekin, eta Aziz Abrahimek eta Oreka Teixeak elkarrekin jo izan dute kontzertuetan, kanta horren bertsioa eta egitasmoni esker grabatu ali izan dute, eta Aziz Abrahim abeslari sahararra ere baino gehiagotan izan da Euskal Herrian kantatzen. Hortik aurrera, Einaute Lorritarekin desio bat dut abestia grabatu zuen ere, eta, diskoak kanta hori ere jasotzen du. Guztia Kristina Berasain kazetariaren eskutik datorren egitasmoa da. Ideia bat izan zena, ametsa bihurtu zen, eta gero promesan moduko bat. Saharako gatazka gertutik jarraitu du kazetariak eta keinu bat egin nahi izan dio, herri sahararari batez ere, Euskal Herriak ari nola abestu dion, lan honetan bilduz. Kristina Berasain kazetaria berak eskertu du artisten eskuzabaltasuna eta kontatu du, dendenek esan ziotela baietz erronkari, denak aritu direla musutruk eta batez ere ilusioz, Sahara hitza entzun eta inorketzuela zalantzarik izan. Euskal Fondoa, Elkar argitaletxea, Berria egunkaria eta Bakun dira ekimenaren babesleak eta laguntzaileak. Azala Iraia Okina ilustratzaileak egin du, eta bertan duna batzuk ageri dira irudian, eta emakume sahararrak dantzan ageri dira basamortuan bertan. Eta kantu hau entzun dugu, martxa baten lehen notak, baina asko dira, diskoak berak biltzen dituena. Ta denborak bat egin duten unean baten moduan oituraren putzuan lastan apizu. Kontatu behar da, Arabako Seaden Lagunen elkarteak ere zerikusia duela egitasmo honetan, asko kakaso ezagutuko duzue 2013an martxan jarri zuten Mendebaldeko Saharari kantatzeko lehiaketa. Lehiaketa hark proiektu honen izera bera zuen, Saharari kantari, eta 3 ediziotan abesti sorta ederrak sortu zituzten bat musikarik. Tartean, Peio Reparazek, Iker Laurobak, Izarok, edota Postal Kolekzionistak taldeak berak, eta orain, euren egin duten ekimenaren izena hartu, eta ipatutako artistek kanta hoiek guztiak disko honen zerbitzura jarri dituzte, kasu batzuetan bertsio berri batekin, Iker Laurobak, Esti Marquez eta Fari Baseijanek grabatu dute Sahara izeneko kanta, eta Izarok adibidez berriz grabatu du Area abestia bera ere. Begi beltzoiek azale pelean kolore beroen arropaz janztean oinak utxik eta korrik egezteak ikus ditzakezu algaren artean ere asko.
Eta kanta hauek disko abentzuteko auke ere izango da zuzenean Saharari kantari emanaldi berezi izango baita abenduaren 22an. Arratsaldeko 8etan izango da Kursalde aretoan eta bertan han izango dira Oreka Tixa, Einaute Elorrieta, Mikel Urdangarin, Olaia Intziarte, Idoia Surmendi, Jon Maia, Iker Lauroba, Postal Kolekzionistak, Fisis versus Nomos, eta baita artista gonbidatu bereziak ere, Aziza Brahim abeslaria bertan ere izango delako. Kontzertuak Saharako kultur ondarea babesteko dirua bildu nahi du. Euskal poeta batek esan zuen bezala, poesia etorkizunez betetako arma baita, eta espero dute, poesiaz betetako kantu hauen oihartzuna ere, areazko dunetaraino iristea eta Sahara herria berandu baino lehen, bere herri libre hortan, bizia izatea. Sarrerak salgai dira esan da bezala, Kursaleko atarian, abenduaren 22an izango da, Euskal artista mordoa bilduko dituen egitasmo honen kontzertu berezia. Eta areazko erreinu hortara iristen garen bitartean guk ere agurtu egin behar zaituztegu, 30 segundu besterik ez, eguerdiko 12etarako Mai Gorostiaga Pozo, mil esker eta datorren aster arte. Datorren aster arte, plazer bat. Goiuri Zeizarandia bihar arte. Eta zuei entzule plazer baduzu, bihar goizeko 10:05 hemen izango gara, Naiz Irratian, bigarren kafean, orain informazioaren txanda, hemen, irratian, Naiz Irratian. Keep calm and bigarren kafea.